etorri gure kabina Laiziar erratire batu zaitez gugaz batera Danok batera Arratzaldeon entzule, arratzaldeon eta ondo etorri aste honetan laixi hartzen gure magazin ikaragarri honetara, hemen ikuste dut Aimar, pedestal baten jarrik, hau arratzaldeon. Aspaldiko gure Aimar, gure artea batu barik. Jo, ja, hilebete etorri barik, Hilebete, oporretan, ibili zara? Horatu goztu, opor luziek, bai, kanpo nebili nazu, birri baina, birrien, Nasai eta sakon. Ondo, baina egu egaz botetako irratire, plazer bat. Hori da, eta esan bihor dugune da, hemen gauzela laixi hartzen gure laixi hartzen magazin ezinbesteko honetan, baina gaurko honetan argi itxi bihor dugune urteko azkena izango dela, eta Gabonetako saio berez izango dela gaurko honetan. Ganera resaka emozional apur bategaz, pasaban barikoen bizi izen genduen eta gero, zelako emisiño politatara izen genuen zuzenien. Kepa Roiza Jauregi pilota lekutik. Zelako saioe, zelako emozioe, Zuk entzuten duen, etxetik entzuten duen? Etxetipe sentitzen, naben entzuten. Baina esanen jostie, baina oso itxela izala, Osa, etxetipe bizi bertan egoteko sensazio du. Nik entzune ban, Iruñara juten, barriro, misiño guztizia. Joder. Zuk entzun duzu hasi geratik amaierara, entzun duzu? Amaierara arte ez, baina titinen elkarskete baino pizkatarin txoago itxina ben. Eta zelan ikusten duzu? Oso ondo. Bertan bizi zen da gero, kanpotik entzun da. Entzutezan, oso ondo entzutezan. Profesionala, gero berrentzuten, grabautako saioe. Hori da. Saio gatateko eta hobetzeko. Tekniko bateko nien bidau, nikue balorau eta... Ez bakarrik azken momentuen abestizia bajatu. Narcier bera. Hori no es bastante, Asier. Inoz, baina. Por si acaso. Pensaba ni. Bueno. Hasi da hemen gure zaska hemen errepartizinu, Baina, bueno, barrido esango zuegu hemen txegauzela gure Gabonetako saio berezitzen. Gure urteko azkenengo laixi hartzen magazinien. Dio, zelako alin pasadan gure lehenengo trimestri edo esan da, Iruilekoa. Bai. Iruilekue. Niretzako bilekoa izin da. Ondo geratuko gara. Gazteleraz, 3 reglas. Buah, tío. Bueno. Danok hemen hau bete Gero arte, horrengo arte hau parrekan, aportazioa. Eta bueno, esan daigun, hemen txagozela gure azkenengo saio honetan. Asier tekniko, hau parratzaldeon, ez dakit mikrofonen martxan deko zuen? Haupa, arratsaldeon, bai. Haupa, Aimar, zuri barri da, bai. Haupa, barriro. Hola, que hay, tío, espaldiko. Haupa, Oier! Haupa, arratsaldeon. Zer dinez, Oier, zelan gabiz? Ondo. Azkenin esaterin moduen, Ikusten jo jaten zabizela, mesedez, errespetuz, mikrofonetik urrin, Publiko esteko zetan jakin, hor txaskizi jaten zabizena. Esteko zetan jakin. Tipo, eta hor txebe bai erreka, lau paola que hay, que dice. Apa, Gabon, zelan? Ondo, guni ondo zu? Espaldi guni erto baten. Zu espaldi ikusi barik. ¿Cómo que espaldi? Bueno, claro, es que zuk ikusi asko zendu nein, aurreko saioen. Horibe! Egon bai, baina ikusi. Horibe esateko ya está. Komenta ustia, Bai, ez da, latzi zintzen hori. Bueno, hori, Bai. horretaz berbaino orduko, haupa irati, arratzaldeon. Arratzaldeon. Bueno, ya está, equipo guztiz hemen saludo gara, azteko moduen gauz. Eta zer, a ver, venga, geratu gustora, ze paso zen hemen aurreko laixi hartzen magazinen bai, Aimar? Garrote. Ezaino nentzun? Zuke miko zu berba. Badakit etzen du lehentzun. Ez, baina ni belarri entzun da sosa. Bueno, zer aio da? Saio potenti zela, intensue, betiko moduen. Saio Hor da, betiko Sakona. geratuko da hor, saio horretako... Astarna, bai. Ni flipa, oin Gero igual argazki bat eta Twitterrera aldo egon hori. Bai. Bai, astarna egon bida. Egon inbertan egon bizan, eta emetik oraintzizak Bai. kutxarriri. Berek estropizio gaitek. Txarri maite zaitugu. Ganera estozko entzungo. Bueltau zaitez. Geratu alzari gustora, zeustot ez dela ongo entzuten. Ez. Bai. Geratu alzari gustora. Vale. Julen begure hartien egon zan, formal. Julen formal, Julen igual. formal. Doktore. Bai. Eta saio hortako gidarize, nase kortan hor zan. Enaben ezagutzen. Josetxu. Zan da, Josetxu torza. Alterrego, ez dakit zan esaten den. Zer, lotxabako bat. Esan. Bueno, espadak izuz, esan. Milodi bat. Eta bueno, vale, ba bueno, hori esan dugu moduen hemen Gabonetako saio berezitzen gauz, eta bueno, gaurko saioen ostien oporralitxo bat ekingo dugule.
Urrengo saioen hori zengo Merezi dute. Urrengo ez da ikusiko ez, oporra... Ba, urtarrilaren... Zazpiaren Zazpiaren jungo gara esaten. Zazpieden mala, hori. Sare sozialetatik eta WhatsAppetik jungo gara esaten. Hori da. Ez dago busti gure, ez dago gure hain kakarrapa gure, así que... Segun erregi esan datozen, ez da. Urtarrilen hori da, errege unien adi egon, por si acaso. Baliteke... Zagi, nire etxea erregik ez da torten. Nire erabez, así que inlek ez uzer. Nire etxera bez. Jungo gara bizitan. Ez dakit unortu ginen erregiek, nireak ian bakarra ez etzen duen erregi, kristenak eta bi eskatzen da biela, hori da lotzabakuet, tio. Errege esan aparkatu. Badakizu... Ni hori erreri abisetan, da... Badakizuen ositen da bezan urtiek, ez? No. Gaur. Itxaron. Bai. Gaur, enbiu tarte txobat oina hasieran, sorion Sorion agurrekaz. agurrak. Nipe Sorion gure agurrak. nagarre, así que Ah, ez vale. da guruzun hasi hasier. Zer? Sorion agurrak. Sorion agurrak, bueno, ondino ez, baina bakizuen ositen da bien erregiek... Aldo tesan? Esan. Urtiek. Bueno, el rey emérito. Bai, Juan Carlosek. Vale, ba, Juan Carrek. bota eta oine sorion agurrek. Urtarrilak bost. Erregeen bezperan. Oh. Gure Wow. Juan Car... Errege... Kabalgatara etorriko da. Nacido para reinar. Nacido para reinar total. Ya te digo. A ver, Bueno, eta moscor datu dute. honekin. Norri zengo da. Pa Saltar. acaparar y Bajo eliminar chorro. hermanos. ¿Quién traía el saco? Bueno, venga, sorion agurrak. Venga, Sorion sorion agurrak. agurrak. Aimar rekura da, si venga Bai. Aimar, dale caña, bai. Bai, gaur abenduek amazazpi, Abenduak gaurkuen hamazazpi. unai Eguna- agorria, gure eguna lagunen handiz, eguna. urtegune da, Bai, así bai, izarretik bai. Unai, zorizionak. Zorizionak. Hori da, Zorizionak. Unai español. Itxan ez, Ui ba, gure logotipuen sortzaile. Sortzai, Bai, nosotros el Mondratik. Opa, unai. Laixe errateko kide bai, unai, así que Urte askotako gazte. Da zenba bete dauz, zenba bete dauz gaur? Eta sei. Ota sei. Hogeta sei, Hogeta sei. gazte, gera gazte. Pasan ordu ella. Bai. Eta, bueno, Bizer, abenduak amazortzi. Bizer Bai, gana. zoen urte. Munduko Bizer, persona importantienan urteune da Bizer. Basta Lorena. Mikel Erantzun. Y Nire ama, de... nire ama urteunea Oh! Bizer. Jo, idoia, zorizona. Gaur, Nire zein garrik, tranquil. Potandarko eres. Pom. nire ama gori Bizer zapatu, entzungo Zenbat dago urtetik irratzaio, así que gaur esango txut, zorizonak ama, laixe Zorizona, idoia, gure Zorizona, partezoa. idoia. Zorionak idoia. Zenbat urtetik Zorionak dauz? idoia. Zenbat urtetik Broma dauz? izen da, Hori eh? ez da zaten, ez da. Zerako seme doktorioko zu. Ah, unainak esan dozuz, ba, Nik ez, hori errezan Eta gero, ez dakitxe gehiago dekogun. Domekan, Zorionak nore urte urte die. Domekan zeo zer dau. Ez dakit? Zozer. Nok egin dauz hogeta ama bi urte. Ogeta ma bi Gustu, bete. Batan egingo dauz. Amen. Hogeta ma, abendu neme. A ver. Pantalla, está Ander viendo doña una. betia. Ander doña betia urtiola. Urti beretan daz domekan, ja. Bai. Zelako, Ja, ordu esan, ez da. Zer ingo guizer ba. Jo, gogoen dut, igez be, uste, abanduen amazortzi izin zela, inganule azkenengo hori gabonetako berezize, eta orduen bezorion agorra jasuna esan. Jo. Bai. Bai. Ugeteko modu Egia. esan zu. Bai, gainera audioz eta... Emozio dute Bai. hor, berbaik inazinik eta. Laixiar zala egiten ginunien. Jo, Bai, gize da, laixiar zale. duen. Jo, arezin momentu honak, Bai. Bueno, honek ez ¿Cómo que arek? ¿Cómo que arek? Zozer errezan enbizan. Beka, detorri zinen zuta, ja. Kaia... Etorriako modernidadi eta ja, Bai. ja galdute sentitzen gara. Ez Así que, hori patatak zuzenin jati garren. Renovarse o morir. Bai, eta bueno, jake lehen esan duzunez, gaur unai urtegune dela, unai gaurrien urtegune. Aprobetxa gure hoz, bere osabak esan duzte, bere partez bezoriontzeko. Mobi ezoriontzeko izenez, baina astu inate unai, eta ez dakit entzungo zuen, espero entzuti, Eta bere partez bezorionak, Juan Carren partez. Ya que me la ven aprovechen cuando es pitxori llegó. Ondo. Que queda bien, tío, que queda bien. Mucho pelotero. Eta bueno, zorion agurrik gehiago bat emateko? Matematek? Juan Carri be sorizionak, entzungo da igual... Juan Carri Urtarrilen, zorionak. Eta bueno, Jon Erleagan urtegune bada gaur, Jon Erleaga, garaiko, eta Odon Erleaga, gemelo bizen urtegune, bueno, jo zorionak, jo. Gabon tarte guztien diren izenak esaten, no? Ez baina gaur urti, beteten da, bez, jode. Gaur, lastia. Zorion agurren tartien, Baina, ez daigun aztu, demoraldiz amaituko jakule, guri, bueno, lehenengo iruilekue amaituko jakule, baina astion beha amaitu da, beste iruileko bat, esan daigun, egunean baineko demoraldiz amaitu da. Egitxe da, finala eta... Finala goz natxo, zuzenekue, TV baten zelan da Arzaiuz eta bestien... Biba zuek, hor. Biba zuek, gaur egunean behin, hor zuzenik. Hor zian topera. Hor, nik enintzen heldu hori ikustera, eta, jode, gure namen, ikustia ia gure Joritzek... Joritzez, parkatu. Beti gine bar, dine, Lier eta Joritz izenak indeke kristonako nazti, gure... Agertu zan Lier Rozeta? Ez dakit hori izan txek, ez? Zinen egon ikusten. Ni bai baina altu nan segiduen, kristonan, per guri mosti.
Mirazten jaten. Claro, ezinen ez egon zu finalian, ez? Asmoripes, egoteko. Bueno, bastak egu, behituko, baina guk gaur remiko gune da, oina arteko errepasu ez da, zelen amentxu da, denboraldiz jau, nordien elengo, nordien bigarren, ikusten dut inok esteko lamau eskuen. Rekale, baina behitzin ez da hongo. Ni puta idea, ni... Vale. Desinstalatu deko. María, Jesus. Desinstalatu deko. A ver, Oso venga. txarto. O sea, Tinder No no behitzen, utopien da hori... Taldeak, leixa erratia. Bueno. Denboraldia. Venga, ayer. Engu topiru edo lan, o zer? Bai, Denboraldiko... eta azkena. Venga, vale. Azkena eta topiru. Engu Azkena topos. eta topiru. Top boss. Nor dagoa. Hijos de puta. Baina, Baina laixier, azkena, digo, azkena. Leixa erratia, bai, Akena denboraldia. ni, seguro. Venga, Topos va. orduen. Top post. Eta azkena? Azkena lehengo. Azkena lehen. Bai, bai. Txalo gizien merezi duzuna, azkena da. Venga, Azkena. Claro, topos. Venga, va. Nahi, Venga. etxeita. A ver. Azkena lehenengo eta esan dut topo. Haupa, bien. Vale, oso. Azkena, markatu. Kentu zio mozina gana, errakatu? Zuen zino berezi zemondozku, oi horretortearren, a ber. Asier tot, azkena aurreko. Eta Oscar azkena. Zuen zino bikotza, Ez da hori monditxegun txaluek edo azkeneko hori edo oierreri. Oierre, Ez da gibun hundi nola da bilen, igual zan da hogeta bigarrena eta... Ez da git. A ver, azkena zer, azkena edo azken mosgarrena. Azkena. Oscar. Oscar, haupa Oscar, makina Oscar. Haupa Oskar eta upa. Oskar azkena? Eta azken aurreko Asier tutorika. Oskar, ni koñetu ez eta izango ba. Zelika. Joder, Oskar espabilau, Bergo eta 5 puntu. Sasoi urte da, zuen. eta espabilau. Venga, Venga, bai, oin top top 5. Bosgarren Top postu, bost. a ver, no Venga. rete Eta dau. itxak. Gaur egon bete da. Unai, etxeita. Nahi, ez neban, espero! Sorpresa! Opa, unai, apai! Gure unai. Harrikarria. Aizpuru jauna. Juhu! Bai? Venga, laugarren postu. Lau? Olatz, plaza hola. A ver, tengo hiru geratzen die ondo ingo, oier. Aupa, olatz. Lehenengo. Hau, Paula. Esatu, zenbakize, gero. Tamorrak. Tamorrak, Da gero gero txalo. zu, eta gero txalo. Vale. Vale, orden horretan. Eta jarraitu bost, Zu gero hirugarren lau, asa, hiru, vale? bi bat, eta... Orden oin. Orden. Bai, presaus, oier. Itxio Venga, ba. Apa, Orden, olatz, hirugarren olatz, postuen. Lier! Ez da que se lieran. Alier. Lierra sekas. Lierra sekas. Liera sekas. Lierra Vale, sekas. Liera jartza buena. Lier, beria. Apa, Lirio. Beti horre saltzan, Aupa, oier. Otro erudito. Venga, ba. Eta bigarren postuen. Bueno, oier, Oño, gauza oño. bat tengo guzuk eskatu redoblik eta txalu eta gure zune, vale? Vale, ontxaluek. Oierren zako, txalo Eta garen zaparra. postuen, salduna. Hau da, barkaz. Eta oin tamborrak. Toita, por Eba, formaton... Bueno, eta hori ya barriro, Hasta. ondo, ya. Oina azkena, lehenengo ez. Lehenengo Lehenengo da. postu. Urrezko domina. Ontxaluek. Txalo, ai, bate diz. Eskerra kondo megen dule. Eta hori lehenko postu hor dago da. Nor uste hori dago da. Lier roseta. Claro. Hombre. Aupa, Lier! Eta, Gauzi da, eta oin ondo ingogu, Vale. Eta oin, bueno, redoblik, txalu, ba. eta oin, kuriosidades badabe, orokorrien ikusilik zenbagarren geratuan gure Lier Lier Roseta. Roseta, begitu zeinke? Bai, claro. Orokorrien uste ditu ala amargarren edo lan. Osa, irugarren postutik Bai. jauzi da, marga. Bai, jauzi zan. Osa, azken txampa horretan, jo. Bai, azkenengo aztien. Txakalaldia jaso du mutiko honek. Bonaiko, Ai, ama, oier. Denboraldian. Demoraldean. Baina salkapen nagusian, Zelkapen nagusian hori da, Bai. Zenbarren uste oso dauela. 2008 Bosgarrena. bateko bosgarrena. sailkapen nagusian Bai. bosgarren gure Hombre. gure izenien parte hartu dauen Lier Roseta, kaupa, Lier. Handiz izela benetan, Bai, lier zuetxago tamborrak. Esto es ser firmado. Txaluek ez, amorra, direta. Eta bueno, gure sarrea txuin dugu, ez dakite berezizi espeziala zeitzen da, baina bueno, hau izen da azte gure gabonetako saio berezi honetan egin alizen dugun. Sarreri, Eta bueno, musika pura timini biote, Niko, bai? Venga, musika pizkat entzun eta gero sampleatzen. Ikusi
Eta... Ator, dirio, zelako altu entzuten hazen golpera. Ai, ama, Ator, tradizional hau entzun eta gero. Lehen, spoiler. Spoiler txiki bat indot, eta zer dator, rekal, zer dator. Zampliatzen. Gabonetako edizio berezia. Eta, bueno, gaur ekarri otezen proposamenak, entzun dugu ja lehengue, kortatuk 1980 indako atorren bertxino salseru, Potenti, Potenti. Ondo abestutakue. Desafinau, Ondo abestutakue. Ferminen martxan. Apa, Fermin, bere Apa, lerroen. Fermin. Fermin oindala 30 urte eta gaur egun antzako parezido. Eta, bueno, gaurko saiorako aleginduna zena da, Gabonetako kanta klasiko edo erreta eko guzuen horren bertxino berriak edo hain ezagunak ez dienak ekartzea. Agian baten batek ohitura deko Gabonetan olako mierdak entzuteko, eta bueno, ekarri zen proposamena, nietzako igual interesgarri edo... Eta mierdak die bere sakontasunin, ala zure datu bat da? Hau izen zen, Nacho I+D-ko lan bat, egon nintzela hor tiki abesti guztien bertxino trastetan, eta bueno, ekarri dute abesti bakoitzeko... Akademikoen I+D. Abesti bakoitzeko, guztai jaten bertxino, oza, gehien guztai jaten bertxinoe, eta lehin duna apur bat estilo atletik oparu edo anitza izeten. Beraz, hasiko zuzenien. Bigarren abesti honetara, eta jungo gara country doinuetara. Estatuaturako country doinuetara, eta horretako ekarri otxuet United States Navy's Band en, hau da. Estatuatuetako Armadako taldeko, jo que sé, abesti hau. Dindandonen bertxino bat. Dindandon. Tal cual. Deseos, militarra kantuen? Ez, militarrak banjo eta gitarra joten. Aiten da bina da, alkarrizketa moduen. Banjo oin? Donde bai? Oin gitarria? Bai. Banjo Bueno, oin ez un gitarri hortu. Oita morra gointxaluek? Eta gero azten dira elkarrekin. Igualek apur bat, nik gitxin txutu da mendik. Entzuten da bastante, Eta ontxe duez, topera. Oh, Christmas tree. Hasiko di, Dindandon. Hasiko di, hemen indabe popurri bat, sartu da. Hor doi, Epa! Happy Christmas. Txungo guapurra geixau, justo... Onja. Asto gainean! Bueno, ez dakizue, baina bidizoa ikusterakuen niri burure etorri jatan... Osa, bideo bat bada, honena? Bai, ez, 1972 bauen pelikula bat Deliverance izenekue. Deliverance. Eta bertan badau, eszena baten, zelan egiten dauen olako duelo edo elkarrizketa bat, banjo jole batek eta gitarra jole batek. Ez dakit ikusi zuen eszena bat, pelikula batekue. Eta de hecho, pelikula horretako eszenako abesti zai, bebai, omenaldi txikitxo bat ite dut txeurrean txeu, baina bueno, ez gara horretan sartuko gaur. Gaur jinglesakin gatoz bakarrik. Eta guazen, bigarren abesti zentzutera. Kasu honetan flamenkora jungo ga. Eta, como no, flamenko izen da. Los txungitosek eindako los peces en el río zen. Aupa txungituek, tío. Bertxino honetara. Ai alma. Mi arma. Opa. Dindandon, Ander. Dindandon. Hau da, arrainak errekan. Arrainak errekan. Arrainak errekan, handatzen. Arrainak eta errekal. Ole! Oye, suicidio. Bueno, flamenko saliontzako, hemen duko aukera bat.
Gypsy Laixiar Kisse. erratia baino flamenko salio ez dago hemen. Erratirik. Laixi erretia oso anitza. Laizia erratia. Laixa. Laixa. Laiza. Sí, laixa eta laitziar, ¿no? Es la san, esperando era laixa y la maixa es la san. Bai, La maixa eta laitziar, ¿no? Bai. Bueno, bai, hortzik. Bueno, eta aurrera ingo. Guazen oin laugarren aukeragaz edo laugarren ekarpenakin. Eta joango nahin metal edo... Bueno, ez dakit ni metal deitu zabesti nahiko Alde empalagozu dantza. eda. Metal! Guam taldeko Last Christmas abesti izan bertxino bat lleban Leo Moraciolik, Italiako Leo Moraciolik. Ez dakit izango da, nik ezagutzen dudan Leo. Italiarra. Que por cierto, gaur urtegune da, bai. Más original. Zer leo. Baleo. Zorionak. Eta entzungo gu Morazioliren Last Christmasen bertxino hau. Metal! Burdiña! Burbat, metal americano, ¿no? Así un poco pop, tirando a pop. Es que a veces oso popero. Bai, hori da, bai. Metalera pasetako komplikau edau. Estilo Baina ez dakit zeinan rekal, baina esango neuke nik Hardcore pop. hardcore pop, izango, bueno, bardina zer dan, nik entzun banau atzo. Popcorn. Entzuzen du, Nacho? Entzun banau, jakingo nahen oso zuen, gabonak diela. Oso zuen, benetan, Bai, oso harmoni... Bai, familizan abesteko be, hau, Oso harmoni. Gota lau el maien guruen da... Horri guzti dut, jaiotza, Jesus, irize hausnarrien... Bai, guztunat. Irize burue baite... Venga, rekal bai, segidu rekal bai. Ez, olako ekarpenak ondo dauz, Denbora eskanpoz gaitzen garen bitartien. Vale, jungo gara oin, como no, oin datorre, nietzako el plato fuerte. Ondio geratzen da bestizek, baina zelan ez dugu ingo gabonetako abestizen saio berezi bat, gure Mariah Careyrik gabe. Eta bere All I Want For Christmas abestize barik. Is Christmas Tree. Ta kasu honetan, ekarri dut, bueno. Is you. Danontzako segun egan, abestizea. Azukeraz betetako Iratiko abestize, baina alegin dunaz, bueno, beste azukre motagaz alinetan, matxakoi, Itxan rekal, zazukre mota dauz. Matxaka. Pillo bat. Nik ez duaz asko ezagutzen, baina beste azukre motagaz alineatu, matxakoi estiloa jungo ga. Epa. Matxakoi, bueno, Euskal Herritik kanpo EDM edo Electronic Dance Music estiluen, vale, entzungo dugu Mariahen abestiz eta, bueno, ia bentsete, jorgan urteterakoen entzutuko aukera. Baina hau da matxakoia da? Matxakoi, ontxo. Ez que da bilden bori egiten rekal, matxakoi heldu arte. Jo, ez que Aimar. Hau da, Dator. Super matxako! Vamos! Bampi! hobetu egin da ana, Claro, hau, osea, Hau, mesiko bostetan ondo zartu da, ondo sartuko zan, ez? Bai. Beste baino beto, bai. Etxeita entzuten basabez gozatu. Etxeita ben dago, kalera urteako, igual jotozko atietan, ¡Qué guapo! All I want for Christmas is you. Bueno, hau izen da nietzako ekarpenik potentiena, baina guazen oin nire Hau, zina potentiena. Baina oin goiaz nire gustokoenaz. Ez dakit ezagutzeu zuen hip-hopan barruen, badazela su genero bat. Aimarrek esango bai. asku. Eta horietako bat da low-fi, edo lofi, idatzite. Hori gizurre da, bizta. Gura zudi, Bueno, lofi... Hori zaren andoainen, errege batzuk. lofi zu genero hori etorri zen low fidelity, hau da, fidelidade bajuko edo kalitate baxuko... Low cost, baina musikan. Abreviaturatik. Eta Ghost Life ekoizliak atara eban aurrek urtien Frank Sinatran Let It Snowren bertsino bat, ekoizpen prozesu prekario horrekin, baina nietzako nahiko
Dantzagarria zuretzat, ezta? Nahiko kurioso geratu jakona. Entzungo gu, hor? Bitzales. Tardator Frank, jauna. Ez, ondino ez. Entzunga, apurru bageitzen, segero Frankin... Frankenstein, zango duzu. Frank oianekoa. Zati honek, ez dakitan Edurne Zurin banda sonora edo alako batena. Puede ser. Hemen dau, Frank. Frank jauna. Haupa, Frank. Frank. But the fire is so delightful. Hostia, Frank, Moderno. Let it snow, let it snow, let it snow. Bueno, ikusi dugu Sinatra con cadena de oro, emote duzkusen aukerak. Frank Sinatra con cadena de oro, Urrezko kataia. Urrezko kataia. Badako gutxirrita isorretan, Maria kataia. Txirrita MC, Frankin, sí, ez? Baitu. Bagoz Kendu laifek. oskuen ez da, txerrita. Kendu oskuen. Ez da uste. Txerrita, kendu? Bai, egizea, kendu baren. Bueno, Venga. eta, ni etarteaz bukatziarren, ipiniko txuetoin proposamen serixo bat, benetan serixo edan bat. Wow. Osa, zu modoko bat. Gertuen zozer behako zu heldu horri. Bai. Oindala, ez dakit, 5 urtez nahan apuntau data, baina, bintzat, esaldukot, Elgoibarko, esan da, Ignacio Berazartua musika eskolako ikasliek eta Elgoibarko Izarrako Aixalde taldekoek Mari Domingi iotzian, Mari Domingo nomens ia bien kantu bat, indala usteot, 5 urte, Elgoibarko taldie programan txuten zauzie, zuzenduko uste beste baten, baina, hemen nire egarpena aztenetarako, eta espero guztu izena ekarritako dana. Itzel beste behin. Asko benetan. Horri txiko gu horra Mari Domingi, zontzako, eta horren urtera arte. Bai. Venga. Barraka. Egu berrio! Ikusi, baina urtengo zerez gaitu. Bere bizita gabe utzi. Horra Mari Domingi, mendixak elurpian ta kaliakot. Horra Mari Domingi, negua epeltzen digun poz. Asto gainean zaku hartuz, halako egun merezixan. Etxe danetan poza banatuz, bueltan bagu berriz herrixan. Dantza eta kantu, salto eta salto, gabiltza umeta nagusi. Gabon gara ixan denon barruan, humore hona nagusi. Horra Mari Domingi, mendixak elurpian ta kaliakot. Horra Mari Domingi, negua epeltzen digun poz. Horra Mari Domingi, mendixak elurpian ta kaliakot. Horra Mari Domingi, negua epeltzen digun poz. Eta horra Mari Domingin kantu ez tradizionala entzun eta gero, Bergarako izena, Elgoibar parkatu, Elgoibartarrak ekarri ezkun pieza, sakon eta erronen ostien. Aurrera jarraitu biogu eta gure laixi hartzen magazinoetan tarte ezberdin asko dukoguz, eta tarte horietatik asko, Aimarrek arte oskuz, beste asko nik, beste asko Asierrek, baina gaurko honetan Aimarrek ekarri osku beste bat. Ez, leko hitzjoko txarrein duen. Baina, Purro da jarte, baina, laguntzarekin aurrera da. Baina bakizue, beti Aimar beti izan dela pixka zelatari zamarra, hor eskutuen begire goten dan horrietariko bat, zulotxotik begire, eta horri esker tarte hau sortu eban,
Así que Aimarren eskutik, begizulotik. Txanan, txanan. Ai, ez, barkatu. Txan, txan, txan. Laixiar irratian begizulotik. Oh, intro eta guzti. Aupa, Ander. Hola, que hay? Eskerrik asko, paso itzelo negatik, Bai, zoko terrible, Bai, itzela. Da bagatoz behin, gure begizulotik tartera, bakartzen dugu zain bat... Behin ala beste behin? Kuriosidade, beste behin. Beste behin gatoz. Da, kuriosidade ekartzen duguz. Eta gaurkuen, jak gabonetako saio berizia dekogun, gabonaz loturiko hainbat gauza ekarri eguz. Bega. Garrekal, gaur zuri keinu txiki batzuk enbiotzeguz, aipatuzu gabonak ez, azukrezkoek dizela ez, oso pastelosuek, oso beruek ez, gabonetan... Oso edulkorauek, Bueno, ez da? ino notas beruk ez die. Bai, baina gabonak beti ziten diez... Beti peko zuen onduen, horretxeko epelien, ez, hori beti hor Hori, gordeta bai, goten dane aretxe hurro hori, edo amerikano hori, tak ekarten da sartzen da hor peko zuen, Hori gaur da. ondo berotu bi betxien. Da, familizan ez, sakola. Eskatu zuteniko, parkate. Da hori, gabona beti ziten di oso pastelosuek ez, oso mazapaneskoek ez, oso beruek familizan, mai inguruen ez. Ja. Baina beti ziten die pastelosuek, beti huelez. Ziketeniko oin intro ipinizu. Hostia. Pinu olako intro sakon bat, apur bat. Hostia. Beti gabonak ez die, solan pastelosuek eta oso, ez, familiakuek eta horretak gauroko apur bat hori azukre hori ospintzeko edo, ez, karri dugu begizulotik tarte hau. Eta gaur karriko dugu gabonetan... Aimar eta bere aimarkeria, Gabonetan pasautako... Personalmente gatza gota konotzen, ospinu baino. Ba, gazizek ez die, apur bat, ez dakit, zapore eskaseko, apur bat goreak. Ospindui. Iñaki ospindui. Gaurkoen ekarri eguz, gabonetako hainbat tragedizia, hilketa, desagerpenak, surtido bat ekarri dugu, gabonetako surtido bat, aldu sortu tragedia bat, kokos... Tutti frutti! Nik ustot, Aimar ratza gusten Discovery Max, gabaz, eta saben, venga. Bizer hau ipiniko. 1000 maneras de morir. Zan apur bat kentzeko hori pixu hori, ez gabonak aso hainen palagozu edi, gu gaur ekarriko gu laixia erratire, apur bat gauza... Beste realidade. Beste realidade batzuk gabonetako. Aimar nik puntu, eixen mida moden, karo, que bai. Baikorra, beti baikorra. Gaurko... Osasune txorrada barik. Gaurko gabonetako surti honetan, ekarri guz tragediak, hilketak, desagerpenak, eta danak lotute bai, errekali beste kenitxu bat dine, danak hilketa musikalak eta izan modie. Danak musika munduen esaguratxo egiten dizenak. Eta dana gabonetan, Dana gabonetan. Bueno, Aimar izten batzu zukekin, Bai, gure usu hasiko naz, Venga, bueno, hainbat ez behar egon izin diez gabonetan, esaterako terremoto bat izin zan Iranen 2003en, tsunami Asian 2004en. Hori bai. Kukus klanen sorreri gabon gaba baten izin zan. Claro, horretu garen desuriz gatzitza. Eta Kongoko masakre be 2008en gabonetan pasau zan. Eta bueno, ja kontestu nipinik apur bat gorpuzkea txarra gazitxe gure entzuliek, hasiko gara. 3 hilketa desagerpen proposamen ekarri guz, danak musikagaz loturikuek edo. Así que bueno, beste barik hasiko gara. Lehenengo kue, gabon gaueko hilketa musikala da. Staggerly, kanta bat da, musika amerikarran klasiko bat. Eta 1885 urtien, gabon gaba baten pasautako historizi edo kontetan dau Staggerly abestizek. Rekalago, zabali dau begi. Flipetan, no? Bilurre boteste. Egen beste datu zanto, galerako, gaba indios? Ez dagoenako txaskizik eskuen, ez da boten gonotzen, Bakonte gotzuet. Staggerly afroamerikar bat zan, eta hauen bere lagun Billy Lyons egaz, ziena bisek pimp edo txulo, ez dakit lehenen gara komentetan, ez dakit zelan esan... Txulo de putas! Txulo de putas, hori, ez? Txulo putas, no, txulo de putas, ez? Olako batzu ziren lotxabako batzuk, eta gabon gaba baten San Luiseko taberna baten egon ziren, traguek hartzen, ja nahiko moskortute. Politika diskusinuek tarteko, Billik txapela kendutzen Staggerly, eta Staggerrek tripan lau tiro motze zan, eta hil jaben. Hilketa hau hori, pasau zan historia musikalera, eta juizio egunien bertan, kanta bat argitaratu abien,
folk amerikarren Woody Guthrie izeneko taldiek. Ah, bagit titulue. Staggerly. Stagger muerto. Bueno. Beste... Woody Guthrie atara ben abestize, Staggerly izenikue, baina beste hainbat taldek bai versiona hau izin da bi oinen zungu bat. Eta hauren artien dause Ike, Tina Turner, The Black Keys, eta gaur entzungo dugune, oine teknikoek ipiniko osku, The Clash taldiek be, Staggerly inguruko, historizien inguruko abesti bat atara ben, así que tekniko entzunal badugu, abestize. Oso, Gabon tierra, Bai, Gabonaga, zer ikusi ere konilketa bada. Cambio de tercio, ¿eh? Bai. ¡Epa, vamos! Staggerly me le dispararon. Por ser un chulo de puta. Igual la izia letra bat. Ona rekal, ona, itzela. Ba, bueno, beste barik, hilketa bat egon zan, eta bueno, musikan historizera pasau da, folk eta rock amerikarran historizera, ba hori, Staggerlin abestize, de klasen eskutik. Da oin barriro epineko zuzu azierre fondoko musiki aprobat tensinuen egoteko, entzuli epe aprobat tensinuen. Bai, zeda aprobat tensinuen epina musiki, aprobat. Ni, oso. Ba, gure bigarren hilketa ezbehar honetara, Gabonetako ezbehar honetara pasauko gara, eta oinguen Gabon Gabako familia masakri edakargu. Eta gero Woody Guthrie hipno protesta bat, oso famatu izana Ameriketan. Woody Guthrie 1913 atara ben kanta bat, oina azalduko dugu hilketa honegaz, loturikue. Eta Ameriketan, Amerikako estatu batuetan, langile klasien hipno bat bilakatu izen da, abesti hau, gero aipatuko txu segaitik. Bai, oso esanguratsu izen da Ameriketan. Bueno, kontestu nipineko, 1913 garren urtien, mehatzari italo-amerikar asko batu ziren, Salumeko salon italo-amerikarrien, Michiganen, estatu batuetan. Eta Gabonetako jai herrikoi bate montetan zabien bertan, ez? Haurek mehatzari sekzien, esan dugu moduen, eta sindikatuek antolatzen daben, olako afari bat edo, ez? Gabonetan, langile guztiek bertan batzeko. Eta, bebai gure zabien ospatu, apur bat langileen artien neko nekien abariz izan, hau esan greban, eslan da, mehatzari honek, eskatzea bilako 8 orduko lanaldiz greban. Orduen, bueno, jaben olako afari bat, bainjerrak batzeko apur bat, eta hauren aldarrikapenak injertzeko. Eta, baina dana... Traba hoina zapura. Ez tragantauli. Bai. Latza, rekal. Latza. Bueno, jarraitxeko. Kontestu nipinitxe, hori, jai herrikoi bat, estatu batuetan, Gabonetan, mehatzari italo-amerikarrak, hau esan greban. Eta dana odolostu zan, ze antza bertako kide batek eia benzalata, fire! Zue dauelakuen. Hori, incendio bat edo zute bat hauelakuen, esan ben, eta karo, tabernan bertan 400 pertsona edo hau esan batute. Eta zuti esalakuen, tanak kanpoa urten gure abien batera. Adios, Madrid Arena, du. Madrid Arena, estampida bat egon zan, eta bertan 73 pertsona hil zien. Gabon baten. Barkatu, zen bat egon zen barruen? 400 pertsona. Eta irurita... Bakarrek? Eta zelan urten, baina, a ver. Hil zien 73. Laurenoitik 73? Hil zien. Claro. Azpizien hau esena. Bueno, usteot, sé que se dice. Euneko zema da hori. Txartu espana behin, Ameriketan pasau dago, ez da? Que corta rollos, tío. Hil zien, asko 73, gitzi irutzin atzuela. Iri larrei. Hor jendik aprovecha, beban. Bueno, ya que... Hasta aquí una patada. Este que me cae mal, meter tacón y venga, para. Ene bada. Ba, bueno, 400 persona hau esan tabernan, mehatzarixe, grebi eruten, Gabonetan, da 73 persona hil zien. Eta gero hainbat konspirazio eta egon ziren honen inguruen, hilketa honen inguruen. Claro. Askok esatea bien, mehatzetako jabiek atiek itxi egabizela gureta, barrote batekin, haurek hil daitezan, eta infiltrau bat eukiela hauren artien, hori, fire! Zarataieko eta estampida gurutzeko, apur bat grebalarixen morala edo minetako, ezta? Eta... Minetako, ez da dokin prestaute hau. Eta hori apur bat historizia hau kontetako, Guthrie ataraben abestixe, oine erakutziko dutzu egune,
Zan hori, kondan dago historixi, ba hori, eta da himno bat, esan dugu moduen, himno sindikal bat edo, langile Pozo Maria Luisa, Amerikarra. Estatu batuetako langile klasien himno bada, eta entzuna egun tekniko, posible bada abesti hori? Ia, Sakon. hau ez da turbizu, hau abesti egon bat, Oin relajetako momentu, heldu da, Hau adibidez, ondino, mehatzari xepe estatu batuetan gero eta gitxia geratzen die, baina mehatzari xepe greban dauzenien edo oso zerrospatzen da binien, kantu hau pinen dabe fonduen, gogoratzeko hilketa hau, ez berez hilketa bat salakuen edo egon ziren, eta hori, himno bat bilakatu da estatu batuetan. Eta aurrera jungo gara. Barriro fondoko musika tensu hasier, mesedez? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez asko? Eta oin, hirugarren... Let it snow, let it Girotu gara. Hirugarren hilketara... Emar Jimenez. Tentxia. Emar Jimenez. Let it snow. Hirugarren hilketara jongo gara. Azkena. Musika gazlaututerik, Musika. Ez hau ez da musika gazlaututerik. Lotura zuzen. Bai da. Buruzo kontentia? Bai, siltu. Eskerrak Gabonetako atal berezi dana, Baixildu irratia. Gabonetako hirugarren hilketa proposamen hau da krimen familiarra eta turisten atrakzioe eta mamu bat, hori da ipinotzeten izenburue. Mamorro. Kontestuen ipineko, 1926-en, Lawson familia ia bien, Germantonen, Carolina del Norten, iparraldeko Carolinan, abenduen Ogetagoz baten pasauzien gertakari honek. North Caroline. Charlie Lawson, nekazari izan, eta haukon familia bat, bere emaztigaz osaturikue, eta sei seme alaba hauko zan. Adiós. Baina, ez dakigu rollo txarrak edo osasun mental arazo bat edo hauen tarteko, eta Charlie Lawsonek, Andri eta 5 seme alaba eskopetaz hila bezan. Eta segarrena, konplide. Seigarrena bera, gero junzan kanpora etxeko jardinera edo landara eta bere buruaz beste jaben. Danak ere hilda gero bera. Danak ez. A ver, parkatu, Seme alaba bat libero zan. Hori. 6 seme alaba ziren, 5 hilabezan eta emaztie, gero bera suizia izan. Baina, 5. semie zan, erosketa gehien hauen. Eroslen, Carolina del Norteko erosketa gehien. Da, etxera gueltetarakoen, han ikusi haben. Familia guztia hile. Da junzan gero aitxe topetan, landara, da aitxe be, ikusi gaben bere buruaz beste inge, eskopetiaz buruen tiro bat jota. Adiós. Da horre zien gertakarizek, baina tan honen hostien, hau da kuriosu, gero montaba bien olako portaventura antzeako bat, Berton. etxe honetan, Klube da hortati da. La Casa del Terror. Izenleke, olako Casa del Terror antzeako bat, bai. Hiltzaien arrebiek sortu da ben, gainera, Mari eukon izena, Mari Lawson. Otra puta loca. Vale, vamos. Una visionaria. Da, montau ben olako enpresatxo bat, turistak etxe bizitza horretan eruteko, eta bertan zirkuito bat egin ben, apur bat hilketa hori erakusteko. Escape room bat igual, ez? Escape room bat. Izenleke. Eta hori hilketan etxie, apur bat morbosue bihurtu haben, ez? Apur bat. Eta antza. Familixan Oin bai Jimenez total, Familixan mamuek, bai aitxe, Charlie, eta 5 seme alabak, ondino handik da bize mamu antzeran bueltaka. Espirituak bizirik daude. Eta, hau, bueno, musika gaz lotute egondan ez historia honepe Eta honek ez duko abestirik? Bai, badeko. Eta honegaz ja... Hemen komenta bida, Imarren atxitxa gertua da cuarto milenion para bider, eta horregatik. Vale, bai. Hori gizera. Benetan? Historia hau... Gertu da, para bider, atxitxa. Bai. Berritzen. Bai. Bueno, historia hau daulotute, esan da, kantu batega esan dugu moduen, zedanak die hilketak eta turbizuek musikigaz loturikuek. Stanley Brothers taldiek, hauepe folk amerikarran, ez dakit, arpeixe dien dan taldiek edo, atara ben kanta bat, mamuegaz eta hilketak eta lotute, baina da nada oinarritute Anibak izan dan. Lawson familian historia honegaz, así que tekniko entzunar badugu, eta oinea gurtuko. Zein da rekal. Itxaron, oin entzungu. Txanananananan. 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 Ez? Ontxe, ez? Let's go. Baina beste bertxina da. Bai, bakantu honetan be, esan moduen, aipatzen da Lawson familian hilketie, eta gero arrebien sorotasun hori, ez? Bai, montabela horre atrasiño parke bat.
turistak eta eruteko, da diru irabazteko. Bitxuz, lakondo. Eta horrek izan diez, gure hiru proposamenak. Ekarri dugu solan esan moduen hasieran gabonan azukre hori kentzeko edo, da entzulei betenzu mantentzeko. Bakarri dugu hiru hilketa proposamen, musikigaz loturikuek. Así que beste barik, onarte gure gaurko begizulotik tarti hau. Entzule danari gabononak pasau, eta biziri jarraitu posible bada. Eta kontuz berakaso pikin bazu, ze hoi espresin jobezu, errementa belik, hori, igual urren gurtien etorreko zaila isei erratire begizulotik tartera, así que bueno, alba da, sainju zaitxesi eta biziri jarraitu. Urren gora arte. Zer asko, Aimar. Otra vez llega la Navidad. Otra vez la Navidad. La gente emana felicidad. Emana felicidad. Todos sonríen sin parar. Todos sonríen sin parar. ¿A quién pretenden engañar? Todos viven igual.
Pikatan. Gaur, presuen euskera irakaslien taldie. Aupa entzuliok, bagatoz beste behin, gure Aitor Pekatari tarte honegaz, bertan elkarrizketak egiten duz, eta gaurko oso proiektu interesgarri bat ekarri gurera, ze pasauzko informazio bat oso laburre dana, baina bueno, entera gara, hainbat irakasle eta irakasle hoi, ibili izen dizela euskera irakasten, hainbat preso hori edo preso talderi edo, hori da pasatu eskuen informazio bakarra, hasi hortarako hemendeku presuen euskera irakaslien taldeko kide bat, aupa Unai. Arratzaldeon. Aupa, arratzaldeon ekipo. Aupa, arratzaldeon, Unai. Ondo etorri laizia erratire. Esan dugune, hori da pasauzkoen informazio bakarra, hori, egon dizela irakasle hori talde batzuk, presueri euskera erakusten. Konta eguzu apurtzu bat proiektu sakontzu hau, proiektu hau. Bale, bueno, apurtuet kokatzeko, bueno, gure elkartean edo gure taldearen astapenak 2017 urtien kokatzen diez. Bai, momentu horretan, bueno, hasierak oso xumeak izan ziren. Batu ziren bederatzi irakasle edo, eta bueno, azkenien, hasi ziren, preso batzuei, materiala bialtzen, bai, eurek, karteletan be, euskera ikasteko, eta euskera hobetzeko eta aukera hori eukiteko, ez da? Hori, hasieran informazio pastan zaren bakarrik, ez? Olako unia didaktikuek edo, ez? Hori da. Azkenen, bueno, bakizue, gainera, garreko eta gaur egun emoten den dispertzinioa dela eta, bueno, eurek hasi ziren materiala bialtzen, ez, posta bidez, edo paketen bidez eta zen modure, modu oso prekarioan, imagino bekezuen modure, eta, bueno, asunto da, eta badinotzu, izan ziren nik uste bederatzi ikasle hartu bien parte, eta, bueno, zen, ega garaiak ez da, uste dute ega azterketaren azkenengo txampa zela, eta, bueno, esatez ekimena oso arrakastatxua izan zen, ze bederatzi ikasletatik, bederatziek aprobe bien ega, eta, hoize, eta azkenen, bueno, hau zabaldu egin zen, ez da, ze ikusten ziren, emaitzak ataratzen ziela, eta alde batetik, alako deialditxo bat egin zen, eta, bueno, gero eta irakasle gehiago, hasi ziren batzen proiektura, eta, bebai, preson aldetik, eskaera handitu egin zen. Eta, bueno, azkinen, honek, bueno, erritmoa hartzen jun zen, eta alako, talde modu hori, finkotzen jun zen, eta, bueno, eta asunto da, ez ziela mugatu, bakarrik ja materiala bialtzera, ez ezer, baizik eta presoen euskera ikasteko eskubien alde, hasi zen aldarrikapenak egiten. Bai, eta hasi zen instituzioekaz kontaktuan jartzen, apurtxuet, preso honen ikasle modure, ofizialtasun hori, bermatzean aldera, eta euskera ikastearen, eskubida bermatze aldera, ez? Eta horrezean bebai, bebai azitzen beste hainbat aldarrikapen gehitzen, ez da? Eta, bueno, gaur egun esan aldotzuet, garela 45 irakasle inguru, eta beste preso edo. Jo, pasari, talde elegantie, niko persona osaturikue, 45 irakasle eukitie, la letxe da. Da, gaur egun, esan dozu, zuek sorreran hasieran materiala eta bialtzen zinuela, euskera ikasteko presuek presonde gizetan, gaur egun funtzionamendue, esan dozu apuru bat aldatu dala, gaur egun zelan funtzionetan dozu edo? Bueno, bitxu, ni daroiaz 2 urte bakarrik elkartenetan, nik konteko zuet hori dakidana, ez da? Bueno, esan bezala, azikerak oso prekarioak izan ziren, baina zentzonetan ez pentsa egoera asko aldatu denik. Zebaiz, instituzioek eta aitortu induzkue, gure lanaren zentzu hori eta hitz polita jaso dugu euren partetik,
baina izatez egoera ez den beste aldatu. Izan ere, arazo asko daukaguz, klase o tutoretza honek behar bezala aurrera eroateko. Bai, pentsa behar dugu azkenean, oraindik jarritzen dugula, gehien bat, hori, posta bidez, funtzionetan, paket eta posta, eta, klaro, honek ere mugatzen dau, betako instituziones penitentziaran zen, jarrera dela eta, mugatzen duzku pila bat, bialdu daikeun material hori bera, ez? Ze azkenean, ezin dugu inolako euskarri digitalek bialdu, hau da, batez be izaten diez, paperan dauzen ariketak, eta batez be, irakurmena eta idazmenaren trebetasunak lantze aldera. Bestalde, ez gaitue onartzen edo ez gaitue aitortzen benetan irakasle modure eta gu adibidez ezin gaitzek ezkun irakasle modure espetxera tutoretzanek gauzatzeko, ez da? Estotzu izten orduen modu presentzialen, ez? Presonde gizetara jun eta bertan zuen irakasle lanak egite bertan presonde gizen, ez? Beste, imaginetan dut, ez dakit jo ondo gaizen inguruen, baina beste asignatura o beste, ez? Adibidez, fontaneria bat ikesteko, egongo dela irakasle bat presentzialki doiena presonde gizetara eta zueri estotzu egizten, ez? Hoxe, hori, gu beti harikara, malabarak egiten. Nik ez dut ezagutzen nire beste ekiden esperientzia pertsonalak edo eurek zelan moldatu direzan zentzu honetan, baina argi da, preso batek zerrenda bat dauka, bera bizitatu aldauzen pertsonak bertan izendatuta dauzela. Guk ere aldarrikatzen dugu, gu ere, alako beste extra bat batzea, hor, eta gu ere irakasle modura tutoretzak presentzialki egin alizateko. Bestela, claro, ezin gaitzek eskun, eta ezin daik tutoretzak garde modura egin. Horre, egoera gaur egun ere, nahiko prekarioa da, bai. Eta argi dau, oztopo handi badala bertara joan izizeti, baina, adibidez, COVID adala eta, paketiek bideltzeko eta, arazorik okindu zu edo ez? Zentzunetan, edo nik ametik itzi, berbein ingot, nire esperientzia personaletik, nik zentzorretan ez dote alako esperientzarik izan, hau da, arazorik emon denik zentzorretan, eta nire beste kidengatik ez dut alakorik jaso. Bialdu dugu zan, paketeak, edo, claro, zaritan zeniden bitartez, bestela posta zuzen erabiltzen dugu, eta zentzu horretan, printzipioz, bialtzen dena etzen da, baina, claro, imaginatu daikesunez, dana ikuskatzen da, persoak gutuna jaso arte, pasetan da denbora desente, eta gero guk bebai, bueltan jasotzeko eurek landutako materiala, claro, denbora arte... Zuma denpora pastan da, parkatu, Zuma denpora pastan da, zuk bialdu, eurek hartu, eurek ariketakein, zueri bidaldu, eta horri prozesuan aiteko. Claro, hor faktorez pasatzen dira jokuen, ez da? Eta claro, presondegi bakotza, bebai mundu bat da. Baina, heldu, ikasleak, material landu eta buelta barte, pasabaldira... 3 aste, 4 aste, bai. Jo, bada denpori, argi dago, aipatu zuzaimat oztopo, azkenien horre atzien ikusten diez, bai euskerien kriminalizazioe, eta gero bai presuek, pur bat dispersinu egaz eta horren bitartez bai, aizla gure izeti, ez? Horregatik da oso interesgarri egiten duzuen bierra, eta horregatik begun hotzun galdetu. Zuen helburu nagusize edo, zer da, bakarrik euskera zabaltzie, ala pur bat dispersinu hori apurtzie, o beste helbururik edo lan badeko zue, apur bat... Bueno, esan bezala, zikeran esan doan bezala, azteko gure dugu presoek, beste edozein herritarren modure, euskera ikasteko eskubidori bermatuta eukitea, eta ikasle modure, ofizialtasun hori aitortzea. Gaur egun oraindik, ez detiena, ez? Gero bebai, ez dugu,
esan gurot, helburu bakarra ez da hori, persondegia euskaltegi bat bihurtzea edo. Bebai, hoxe, justo, orain, orain dela egitzitik ona, hasi dela emoten bebai, presun urbilketa, zentzu honetan, gure dugu bebai, Eusko Jaurlaritzak eta abek, euren ardurak hartzea bebai, honen inguruen, esan doanaren inguruen, eta bebai, beste aukera batzuk zabaltzea, ez? Komentatu izan dugu bebai gure artien, hoxe, behar bada, espetxetan, talde sortzeko aukeran emon daitekela ere, edo, bueno, zaretik ez, presoek, nola pait ere, ez dakit, graduaren arabera edo, baina bebai urtetako eta euskaldegi batean apuntetako edo alakoak dinot, ez? Eta gure aldarrikapen nagusie, edo gure aldarrikapen nagusien artean beha izatzen da, hori, instituzioek, hor eskua zartzea. Bai, eta hoxe, gainera, dakizunez, gure aurkezpen ofiziala eukin ginun, pasaren abenduaren 5, horremon ginun prentzaurreko bat, eta apurbuet... Hori prentzaurreko hori parkatu, Durangoko udal euskaltegi izen zan, hor batu zinela eta horri zinleke? Hoxe, bertako berbagunien. Eta, hori izan zen, apurtzuet, burua ataratzeko eta egiten dugun lana azaleratzeko, hori, gizarti ere jakiteko zein den egoera, hau, ez? Eta, apurtzuet hori, proiektu hori interesgarri da, kriston bierra jendo zu eta ganera be hori erakusgarri da ez, zuepe kanpora atarati eta gizarti be jakitie zelako bierra jendo zuen, ze oztopo deko zuen, ze hainbat oztopo aipatu zuz, eta aipatu zuz behar holan etorkizunerako helburu batzuk, ez? Lehengo eta bain presuek Euskal Herrire etortie, eta gero hauren preso kondiziotik edo kanpora urten alizeti ez, azkenien formakuntza bat izango zan, euskeri ikestie bai, ez beste hainbat formakuntza izan aldizimo duen, orduen horri txeguz, ez? Oztopuek eta etorkizunako helburu labur batzuk. Eta, Unai, eskerrik asko, amaitzen junbi gara, orduen oin itxaban, azkenengo galderi deku, zeu da... Galdera Ixerra, ze torri zara... Itxaban, parkatu, nik lehenko inaldo galdera bat. Venga, bota, oier. Zuek irakasle moduen, eatzuek jaunioz preso bat zaten, Unai, zemat etxeko lan. Benetan ez, gainera, hau oso orokorra da, baina espetetan dauka usan ikasle honek oso finak dira, benetan serio hartzen da biela euren buruei jartzen dutzien helburu hau, eta egia zen nik behintzat ez dut inoz alako ditzazo. Gainera, nik gainera, hori, kejatzen ez badira edo zentzu horretan, igual material gehiago bihartze dut, bakizu. Bai, hori zinea, beti eskolan. Pero ya, horreko ritmo hartuko da bie, eta ingo da bie, hoxe, balda benien, bai. Hori. Eitin dozuen bierra itzela da, benetan eskertzekue, espera dugun etorkizunien presuek Euskal Herrien egotie, eta danako kitea aukeri euskera ikesteko etxietan, hori da. Euskara ikesteko aukeri beukiteko, edornok dekomun moduen, eta elkarrizketa hau amairara doie, orduen lehen handerrek aipatuzko moduen, gure galdera izarra dekuz, ekarri zaitu gure Laizia Erratiko konfesionarizora, abadetxera. Orduen azkenengo galderi da, hori, kontau da lan edo kontau ezinan pekatu bat guri plazaratzie, ez dakit zuri personalki, ala presuen euskara irakaslien talde moduen edo, olako pekaturen bat kontetako? Botako. Bota, bihur bari. Niri, esango zuet. Izan bat zuet, ateuen atzela, mekauen diozak botatzi asko gustatzea tala, elizen paretetan eta nonos txizin doala, konfesionario batien ondik ez. Baina gogo faltagatik ez izango, Gaurzoz baten. Goguek badeko zuz, etorri hona konfesionariora, eta itxiko tzugu bastar bat, gure oso tranquillo txieteko, Baina zuen konfesionarioan, noski ez ez dut txizik ingo. Espero. Inor begire espada dukuseko. Zuek itzen duzuen lan edo gore patzen dut, haupa. Oso, ondo. Beste barik, eskerrik asko, plazatziarren presuen euskara irakaslien talde, apur bat gure entzulientzako eta oso interesgarri izan da, jarraitu zuen birrien, eta hurrengora arte, plazer bat. Plazer bat, eskerrik asko. Bai, zuri, agur. Zaindu.
Laixiar irratia, Gabon kantari. Neska mutiletzera Laixiar irratia entzutera Gabon gaba ospatuzeko irratiaren ondoan ikusiko amaren pozatze ginez Eraio mutil aurreko tambolin horri Gaztainak erre artian txipli txaplapu Gabon gaua poziki garo nalgu Laixiar, Gabon kantari. Kaldean aitaren tamaren ondoan Jesus aula jaio dalako alkarren maitasun zutxuan gaurko gau honek argi biziak pozten gaitu bihotzetan gaurko gau honen argi biziak pozten gaitu bihotzetan Terrible, gu horre, Laixiar Gabon kantari, Zela, jo ginen, igezko grabaketi, Bai. Jode, zela goritzapen honak. Lehengo grabaketa abadetxien. Ostra, egiz, Bai. Lehengo misiño emetik izana. Claro. Etzan zuzeneko izen, baina bertatik, abadetxeko labor. Bai, dama jarraitzen dugu. Gure abadien konfesiones jo honetatik zuzenien lehengo grabaketi, Eta, bueno, guk aurrera jarraitu biogu, eta Laixiar hartzenek beste tarte barri bat ekarriko da, eta horretako konbidatu berezi bat etorriko da, ati zabaldu diozu berari, lozakoa, eta? Bai, bato, nor dator. A ver, nor datorren. ¡Epa, Josetxo! Etorriak gukaro, zela. Bai, bueno, metxe, etorri naz, tarte barrizeta. Ta zelan urtie ba, zelan daru eso pandemisa asuntuek eta... Ba, no, badoi, aste badoi, Bakuna ute zauz? Irugarren abe mondotzu edo ondino ez? Pero zer dori, baina, bakuni eta... Bakuni Pfizer da. Hani, bakuni kampainan ardizik, emotutzi, eta beste, nahi ez bakuneik eta... Zebez, mutilizanu ez arata. Bai, eta lehengunien ditu notzen, zen da, Toto, Asier, Totorika. Bai, guk tarti eukin gendon. Bai, eukin zinuen, bai. Asi ginen, zelan tomatien botauta. Bai. Janari kontuek eta. Baina, karo,
gogo txarra zide, mutile. Bai. Igual tomate boti eskaztxue urtu gudan. Bai. Claro, sin consumo. Saludotxo bat, Totori, saludotxo bat. Zer, majo, bai. Eta, bueno, esan bat niri ingot, a toma por saco. Gaur, jo, janari zen inguruko tartie, Josetxo? Ez, a toma por saco, niri. Josetxurien tarti, Josetxurien tartea. Eta, bueno, eixen nahi penitzete, Josetxuren, konsegue. Josetxuren konsegue. Bai, konsegue. Concejo de Josetxo. Esto tu lertu, así que era. Konsegue, mamitzuen, nik, bakixu baina, gabonak eta, danetideko lebrien, gabonak. Bai. Sema karakoleta, Bierra mongo dabe karakolak eta Josetxu. Egunonak egin ez, eurixe botata, karakolak aterten zarien, eta urten egin ziren da, eta. Bai, baina belainoaz eta urtetan dibe bai ala. Astiro, baina baina kaletarrak, putideri besteko zu, baina, bueno. Bardin da, karakolak desente eta gurin batu duzu da, bueno, kabonak batoz. Eta zen dut nik zer ingot? Nire tartie. Eta nire tartien zengot, gabonetan beti goten da, azuzer horre. Estorbu ikin dozkune, o... Karakolak. Edo nonor, edo zozer, edo dana alakueta. Konseguek, nik konseguek zelan... Josetxuren konsegu. Orduen Josetxu, gabonetarako aholku batzuk, konsegu batzuk dekarzu zen txurintzako, ez? Osundo. Eta azteko lehengu babakixu, gabonetan beti... Bueno, igual musika purtsu bat ipiniko gu... Fonduen. Kalo, musika eta guzti. Bello. Josetxuntzako musika purtsu bat. Gabonetako, Ai, balde dio. Bueno, enortzu diba, izer dita la bierdiala. Trikitisa gitxi deki honek. Ai, amatxo. Josetxu. Bueno, amaikanu egiziko zango da, porno. Bai, ia pandera purtsu bat joten bada, no. Auskalo. Ia, Josetxu, ze aholku ekarrizko zu. Bai, amarrez da gitarnak emuteko gaztitxe ingo duzten, baina, bueno, pakixu gabonetan gogotzu, tengarako gogotzu, eta, traigo usteu. Batzuri, bai. Nik urtin ezingo duz, nik, zan da, denei COVID eta hori ez teket. Denei COVID ez teket. Pasakorte. Ez teket hori, eta, bueno, baina, dekundak, bakizu gabonetan, afalten da, jun orduko, tak, poteio, esan guztetan jago poteio. Bai. Montu honak, montu itxela. Itxelak. Baina, Josetxuren konsegua. Lehenengo potegue, ein amostoz. Bai, ze, karo, gero datoz egunez afarize, da, gero urrengo unien baskitze. Dana, junta hori eta... Justo nago narruka dimzu, azten zara horreko guaz, laun artien, familiakoekin, horre Luxemburgotik etorrian lehengu zuaz, da, horre potegu nazten zara, eta, mena, txikito bat, emazte bat, esan gabon adi eta korrinti barik horre kriantzi hartu eta, maizen jarri hor duko, horrek aurreko kopiepe, buelta, dio, da... Gero gozerik bez, igual. Gero afaldu ez, da... Orduen, Josetxuren konseju, potegu bai, baina mostoz. Etxe aldu arte, mostoz. Gero kakapirrizea jaukin behar duzu, Josetxu. Azkoño, estomago gurrak eta mostu hona da, sanue. Zuk mosto gitxi dan niku ezabela, esango neuke. Ez ba, jo, bueno, gitxi, normali nik ardau duten da, baina, bueno, jake, gero paskaiz eta faiz eta, enparu denak dagozun, Ba mosto, vale, ba mosto, perfecto. Mosto, Ba mosto dengu, zure homenez, bat bakarrik. Josetxunen lehenko konseju, eta bigarrena, bakizu beha, tak, mosto mordu jandogu, janez, edan. Kristoren hola, baina sin pomo, eta, tak, se posten da, maixin jarritxe, kabona dila, eta, hay que echar la casa por la ventana. Da, karo, ostra, maire begitute, ezin elegidu, entremesak, baina, kroketak, maika eixe, buruko baina plateetan eixe guten da horre, jateko ez dena, eta neurrixen hartu. Egun askotarako gordetan data. Gero kongelo enbien jateko gente hor bilena urte guztien miserize pasetan, gero gabonetan, eta dio satateko hor da, karo, gero hor. Azten zara, kostunako goziaz, da, bueno, matzaz duienak itxitxu egiten da, baina, mosto azibileanak, tak. Oie, enbidana da, neurrixen jan.
Neurrixen gain bidaz, gero, bilotxa, lebatza, eta postri, eta, segun unganea, pastela, eta pastela nozien gero, turroi, eta, hor kontu zibilidad. Hori sarri pasan da, Kroketagaz da, tripie bete errabagaz. Orduen, tak, entermesan jan, neurrixen, da, atzu gitxi, aparte, holan, gero, juergi eta gero, tak, etxe aieiko, Andalio. Barrure, tak, eskuta dute iguel, ez? Ona, Josetxuren, konsen. Josetxu Gabon asko pasados da, miseriz asko pasados urrengo egunean. Bueno, hori ez dakik, normalen ni ardi jazten da bilten aznik. Bueno, Hirugarren konsejue, Josetxuren konsejue. Bakixu, familizan, beti Luxemburgoko lenguzu eta bakixu, Xankaiko lenguzin eta danek tortzen danak etxera. Da, hoxe, da, karo. Baina beti daue marikatu bat, horre, koñati, deio, sondu hartzen da, eta titio, honeke, ingurune hondien bota jartaudanak, utzi jututa, horroaka, de dios, tomati baino gorri jau, horre onduen da, kristunak afaixen moten dau. Horrek mostorik edan barik egongo dia? Sorry, mosto txake, guztetan horrek, ganera, kasuali dizitzen da horrek koñeta izinen die, ardaue kriantzie, Riojan nu eta kalea eskuen biherrian labruzko eta holako txarrik itxeketan da, burbujiek gola. Hori da. Burbujiek gola itxeketan. Ziren algaitero eta. Gero barre askota, jijijiji da jajajaja. Urrengo gaunin da mutu. Urrengo unien, baina ondino afaitzen gauz, da, koñetie, hostizinako zepotzaz da, jode, semiu bukonaz, semiu. Bueno, Josetxun konsejue, horreganek urrin jarri. Da alba da, loban edo umien jamaixen jarritxan, beti, tranquilo. Karo, jarten di umiek eta leheleko platera amaitxu orduko jaitzen die maitxek, da nobera bakarritu. Pasi tranquilidad. Da botille erun, bestik ez da beraten, da pase comida. Horbe, klarukin, afatxek orduen mosto zero, mosto fuera. Jateko orduen, tak, Perez irazu. Javi, en nombre de todos. Eta, bueno, laugarren konsejue. Hau izena hirugarren Josetxuren konsejue, eta bain, laugarren, a ber, lehidu deian, ez dute... Bai! Ia, segitxau. Gabonetarako segitxau. Nire kristunako, ilusinu eta krasin, uste horre, ikusten doz, jenti, eta bizuk eta jenti horre txinda, hersiek, paineluek, buruen, hostritzenako zerak, altijo handi batzuk, eta gabonetako disfrazak, jo. Bai. Bueno, enbidak gauza bada, etxien olakoik inpitzetan bauzu, Tak, pasaporteko moduen ipinibida, no pasaporte de inútiles. Horrek ezin diez. Artetxera, horrela. Bogometra edo, ez? Gabonetan, junbida, fatzen etxekuekin da, ondo, ez da, Josetxuen konsegue. Junbida, etxeko zapatiakin, mausko prakak, eta arratzalein jersie. Oso seguido, muy seguido. Bai. Olako ez, porque komodo zer da, claro, tripia hasik da, beste handa guztien larroke dien da. Nik, esan bihot, nik Gabonetako baskari eta afari guztizetan, txandalaz edo pijamiaz nau. Zu gozara gorzakiaz. Zu rezakiaz gode zarelako. Afaltzen ez. Zu epote benen jazara, zu mostoik ez duzuaten pote benek. Eso, ez mostorik ez. Eta ez nu edaten, nahi jesuka akonsejau. Bueno, babak, pini, detektor de inútiles atienda, holako jenti edatoren nien, fuera. Tak, hemen... Difrazia gol bakarra, traputxo bat buruen lotute edo, hori bai. Trapu emaikue, buruen epini eguroso. Trapu badabe, trapu mantelen. Hori. Mantel de cuadros epini buruen da, venga. Aurrera. Hori da, 5 bilbaínos kantau, da aurrera. Hori bai. Bueno, hori zena, Josetxuren konseju, bakixo. Detektor de inútiles, ipini atien, da venga, urrengo, a ber. Bakarrik afaltzeko, Eta norri pinibida detektor de inutilis moduen, edo ze detektore mota da hori, farmazizan edo saltzen dabe edo? Beti guten da horre, txin guten da beti baten mate, holane, humor negro eta eko zena da pixa serizu. Bai. Tien, are normalien trau ipeste joten, urutzaz bizitziten da, eta are, pini atien da, are jota de dios. Zo fuera. Oken hori o no entratzen, Kontuz, cuidado. Bai. Sangaiko. Bueno, Josetxu, ze konsegu gehiago kartzuz? Eta, bueno, beste konsegua de hemen, bakixu, gabonetan, zer indaga umiek dielata, eta, bueno, tanak umetu ikin gara, eta etxien, apaingarrizek ipini bila jatzit jogarrik, ez? Apaingarrizek, nor, bintxu konfetizek, eta zerak kristunako panderetak egotetik bestera, da, ostitxenako pinu zarra, Konferraizetako pasuen ez da olako pinorik, eta etxien da argitzekin da mekauen sandioro. Eta nik konsejue, horrepe fuera. Toma por saco, hori lehen esan dugun lenguzu ipini, da hori atera dakarrenak, toma por saco. Kampura. Ipini jegotan, ipini bide jaixotzi, gure asto, mando, amagir gina eta kristo guztiekin. Hori bai, hori penezen gie,
galtzoa purratipini, umieri, jaixogarri dan, Jesusitore. Eta ez da. Otzik Ez argirik ez ostizarik, ez? Baina, zaila bizizu zain, Argixe karu dauta, argirik eta... Baina, urrastu mi da, urrastu. Bueno, bai. Baina esan dozu gabonetan dana dala gaztetie, bueno, pizka gehiago gainik, ez? Hori jentik, nola, toka casa por la ventana, gaztoi mida, sekulo langostinik paustenak egin, daunik karunak erosi bier, hostia, bilerbe goziungo eta egon tranquil, hombre, gizona. Baten bagordeko dago igual kongeladoran. Bueno, balaiteke. Bueno, txatu da asko guztago konsegua, bueno, bau izina, Jositxuren, bosgarren konsegu, Da, seigarna, zer dakarzu gaurkoen? Seigarren, hau kabonetan barik abon sarretara pixat begire, bagizu, afaldu, ta, sendo han, da horret jona, kampanadak eta horretu tenia, amabi, dan, Kuartu, dan. Da, ni normalien ordureko, jota, kristeno txispiaz, olo. Ez da horre, nahi izan da margen medio hor ez da horre, kresen zepotza o dana alako eta, zer, nik konsegue. Bagizu, nahiko ematzean da gero, amagi matzango jo esointz. Ia ba? Hombre, no me joz. Ez da urtia maizeko, modu tristio dugu jo baino. Bueno, mostu edaten da biena. Mostu baina... Mostu edaten da biena, bueno... Mostu parkatu barretezen gote, Jositxun konsegu da, mostu edan bidea, poteuko orduen, afaldu horretik. Afatzen, kriantza del bueno, perez irazu. Eta afalostien, bebai, ardaue eta matzik ez. Matza ez, baina nik suposturizio ekarriot, kamaz, suplentie. Zelako? Suposturizio zetako. Sartu matzak eperdinek. Amabi, dan. Opsinio bi, matza fuera. Toma por sego matza nahi gudan du, sin plomo eta con plomo. Da, oin, nire konsegue. Artu horreke, egoten di, Ferrero markaku epa, 12 Ferrero Rochers, edo 12 Moncheriz. Bakotxak guztu konsumido. Moncherizekin be, ostia. Cherry no, Cherry kortan, egoten di, Cherryek. Orduen, ama bipini, hola urtie, amatxu fenomeno, da zio, beto. Moncherizekin más mejor, Nik Josetxu hori egin dut, baina nik 26 urteko ez, 26 urtietan bardinen jo beti. Jaten da zulago, pelotazuek, olako poltsakuek, ama bipini, matzi guztu gaten segule. Egixe da, hau, berda, beredika, Horrek tigre lelure ertzen. Hori. Baina, Aimar, parkatu, baina pelotazuen asuntuekin galdera baten bihotzut. Bota. Erosten duzuzuk edo erositotzu, Aztu inateta. ¡Qué tipo! Baina Josetxu gasados nau, matzak fuera. Gustoko zozer ipini eta da disfruta. Venga, urrengo, venga. Urrengo, galdu bina, bai, kapaikak esan duz, bueno, Josetxu konsegu, Montxerri, bueno, hori gure denak ekin dizola, toka la guitarra o dala el zambonbon. Baina, tak, Montxerri edo Ferrero Rocher, tak, purpuriña y todo, da, barrure, plastiko kendu, no lo puñemos. Zer nikune gabiz erratxe, no? Bueno, trastorno de personalidad múltiple. Bueno, venga, beste konsego bat, ez da. Zazpigarren, Josetxun, zazpigarren kontsegu, Bakixo, tak, gabonetan, gabon kantaret, horre beten die, eta famosuek, gero, kampanadak eta ikusten duz horrete ben. Laixe errate jau, nire uste muten olako serik eta, bueno, beti tiretzen du al más vendido, ez da, ETV1. Orduen, zer, venga, zengu, akegu da, akabetan dani zepasten da, igesku repetido. Zeinek ikusiko hori, nik ez mintzata, orduen familia guzti batu, Luxemburgoko lehen guztue, Xakaiko lehen guztine, tak batu, dana maiz emoten da, kartak atara. Kartak. Ulepie. Baina, tak, zein da... Zema diru azit jozu ezuek, kasualidades? Oke, normain parti, 1 centimora. Da, 1 centimotetik azite, 10 euro baintzen gani ikusten honi, Bai. Dalak niriek. Ta zure txin zenbat ipintzen daba? 15 zentimo? Jontxo, horregi xo Bueno, venga, konsegue. A ver, Ulepe partia, nortzezos, tak. Batai tomoin, da, konsego number 1. Amama, da, lengo koñeta pestie, urrin. Urrin, Horrepe egune mongotzu, Urrin. Amama doienien, paso. Ez juen. Sekule bez, diru guzti perentzako duz. Hori holan izaten da, bai, hori gizera. Ez juen, zur. Amama, da bateko itomo inezkero, eskatzetik urten.
Kontuz gero, Osea, konsejo, cuando hay carta buena, joten dine koñeto pasti juten danien da, mamá, fuera. Da doien nien lengu zuen, sakaikue, hor dago. Horre, puta idea, horre. Lauko bastu da sordu, egurrien da, egurre, ala taker. Bueno, hoxina nire zenbagarren konseju, hasti jotea zazpigarren. Zazpigarrena, afalosterako. Inoz, konsejo, elegante, urte guzti zukin jo supentzetako eta elegante. Ba, pentsu, hemen basorretiko bajatzen egon azen milertien orduen, tak prepaduta. Josus. Terrible, Bai. Denpori ukin jozu. Erabilgartxik, Datorren urtean, sarrezio, torribikota. Ba, etorri biko, zeunke? Hau, torre zedeko, igerten da, gaurre mosto ez, gaurre komplomo, gaur komplomo handot. Esproñeko, zegote kontrolik de Dios. Bueno, sortzigarre konsejue, Josetxu, konseju. Hau, amaitu inbiuta. Bai, bueno, ondino, amarreño, bueno, bakixo, tak. Partidie eta baino arintxua batzuetan, modan, benida, modan, Zanda hori, astondoan pirotenia erosi, astondo erdi erosi neuke mundu erren biziopa, eta ipinian danak, zanda bizilagunen terrenun ipini, venga, jata zue, prim, pa, Amabi, dan. Bueno, zein nire konsejue, hori inbierrien, koinetu leluri, ostu eskopeti eta amagi tiro, la hostia, sanuk eta sanu, kartutxo zarrak erre. Eta, bueno, badaue, eurlantza badau, eta aprotxeu, abispero asiatiko eta horri, dan, amagitiro, aproxe mide, ez da, gero zer. Zengo zu, eta, bueno, luz elektriko paloposti, beho, aproxe mide, hola gauza getxiko. Oso ondo ditxate. Hau etxatzu. Gazteu. Bueno, bai. Ez nik egurde dago, astondo, bai, Bilboko jaisten da, tio, doktore, Bilbo, eta kolorok inbeteten dez, baina, gaunetan den danak zorun moduen, Ba, ez lagun neurzu zikin daben? Sasketa ikortetxu gero zitzen, dan, tiro. Eskopeti dekonak, bai. Bueno, ez dekonak, koñetu, ez du? Nire txin ez da eskopeta. Bestela euskara batzu bota eta listo. Euskara batzu, bai. Euskara edo, ez da, txalo batzuk gaino, ez da, panderuaz, Vale, ba, hori engo. Apuntako. Eta, bueno, beratzigarrena, ez? Beratzigarren konsegu, eta beratzigarren konsegu zui gazti izai, eta zuen kaino zuen, gero ze torten da, arrandia. Parranda, bai, parrandi etorten da. Ez da oso, bai, parrandi etorten da. Eta nire konsejue, mostoaz, zibili parrandan. Mostoaz parrandan, ez da gizizien. Claro, eso pentsaba, mostoaz induzu lehenengo poteu, lehenengo mostoaz. Induzu, eta gero afaiten horta. Precioso, crianza, gran crianza, gozu eta kopatxoaz tintan, ean duzu. Gero, matzak ez ferrero ketorri hor dugu, txampanak eta kopatxu eta txeke, da gero, Mosto barriro, menú bajón. Josetxu, baina horretako hobeto etxingelitu, oser. Mosto tara gabaz. Solan ba, txingatu ez gero hartu mosto. Jota minen pala haute mostu egaz. Mosto eta deneiko biz poltzen joen porzen gazu, Eta horretan, hasi duen, astin ziderbe pintxu gateko kafe hartzeko deneiko biza eskatzen hasi, eta kontuz. Da, enbidana da, tak. Mosto, eban. Consejos vendo, para mí no tengo, Josetxu. Esteko, baina. Eta, bueno, honena bak izurdan. Bueno, eta honena bak izurdan, claro. Mostos bak izurdan gaur egun, anutzioetan da telebizioan da enek ikusten moduen, Ginebra sin, Ginebra sin. Gin tonic, sin. Ginebra sin hielo. Pentseu, mira, tak, hemen dator, amargarren azbatut eta jaskeneko Josetxu. Faltan bota zaitugu pila bat, Josina da, Jonas, nire buru ditzen da, Josetxu Karo, ibilizkero, tonik kon edaten da, gero, bizamona. Tonika kon? Gin tonik, pues kon. Vale. Hemen, takera inkai, sin, no? Sin plomo, hori hartu bidata. Bueno, bizamona. Bisamonin tripi bete. Beitu musiki pizka eta kompainetan dago. Bai. Bisamone musiki dago apur bat, ez? Hene bada. Joda, goizeko amabizek edo itxartzen zaituen nien, ez? Da, baskaiten joan bigara. Da, hau esiku. Zupetza ba hori. Ahi bileza hor hurgana da, jata batin da, ez dina egurrien da guaixin da dana, abezarratu zute, txera, Karo, egun argiz behan durtetan da, egun argiz txera. Bai. Egun argiz txera etorretxe ba, non ikustu zen. Koinetu lelue, hostzina gahia zan, jarretxe butakan. Gero beste gati Luxemburgo lengu zuarek jota hostina osista zara botatxoan, gero afaldo urden da. Han, injertzo, karakola gatabizela, atzoko sobra karakola garmositako eta... Halo? Ze pasten da? Lire leheneko konseju segidu bazen dut, Mostu azuergan urten. Gorbutzos naz. No esketxeko gero. Da, horra aprobetxe bida eta nire konsejue. Mostu edan bozu leheneko poteuen. Da, mostu edan bozu juergan.
Bixamonien. Ardaue. Aprobitxe bida, koñeto lelu erik resonako txapazu, moteko. Hori da, egune, koñeto gara betxuna, mierda, ez da balillo horrek, ez da balillo, komunera joteko betxo balillo. Horde, taka, hori da, momentu, tak, mostito, gaur, jinkas. Koñeto, jole, puenda, saca lambrusco, si tienes huevos, Bueno, eta hau izan ari da zinako. Onak Josetxu, apunta duzana, gabonetarako. Arraikiguz, danak ez, baina batzu bai. Disfruta bindu, la leche. Nahi berzue, datorren urtean, torriko naz, Ostra be, eta karek uzu barrizek, Barrizek, baina, Josetxun, konseju, Bueno, eskerrik asko, zeupe mostu bera izu gureine, eskerrik asko, noreta, Mikrofono apagarrek, ni hemen indartzetorri naz da nahiko oso, naterik amata, vale. Venga, agur Josetxo, datorren urten arte! Eskerrik asko, Juantxu frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari trailorari, Juantxu trebol. Iepa, hemen txagatuz bueltan, gure azkenengo tartiegaz laixi hartzen, gabonetako saio berezionetan. Laixinger. Ez que bakitxu, Josetxo kipini egin buruen. Jo, benetan be. Ostia, pesaue, amar rekarri dauz. Ez que amar konsejo ekarri dauz. Etorrize tipuek, Bai, da eskerrak botan jugule eta ti txugule barruti zu, bestela barruen da barri. Saltxegu, cierra la puerta. Bestela igual kotxarri moden barru esartu, beste zinuan da portugozku. Ba, bueno, hemen gauz Laixinger gure lehiaketan, asteroko lehiaketan, pasan astienetzan egon, bakitxu, olgantzan ibili ginen zuzenien keparroita jaure, pilotaleku horretatik. Bilbotaleku, Eta astero gu bakitxu, erronkatxo bat epinen dugu hemen, gure entzulintzako, eta sinizit da, epinen dugu artista ezagun bat. Kantuen, berak kantari jeba da, berak normalien, abesten ez da ben kanta bat abesten, eta espada abestari jebe, pertsonai ezagun bat izeten da, abesten da bere kantie, eta erronka zein da, entzulien zuen erronka zein da, basmatzie, zein dan protagonista hori, ez kantue, zein dauen kantetan, abeslari je. Hori da, eta... Bueno, ni pixka galduten nau, aurreko aztekuetaz, enaz, bape gogoratzen. Bueno, Ni en cuerpo presente gonintzen, baina ni buru beste lekun baten euen. Venga, bai, pintzen dugu, eta gogoratzen dugu, ezta? Nipe nauen entzuna, así que bai. Venga, oso ondo, venga. Kandela. Hori. Por saber tus
Jos, Maria eta Wow. Jos. Nik lehenengo zentzututa. Benetan lehenengoz? Bai, no, lehenengo ez dut entzun hau, baina lehenengo zentzungo gana moduen da, eta ganera esango neke hau tipo lehenengo zentzuten duan. Itxoin, emon ginu zen lau aukera. aukera. Emon ginu zen. Aukera, claro. Aukerak dauz. A ber, iaz matzen dugu. Vale, o sea, aukerak botako dugu, eta iaz matzen zuen. Hori da. Vale. Aukera san Juanjo Ballesta. Juanjo Ballesta. Berri txarrakeko pasu jolea. Arma tiro, pun. Juanjo Ballesta. Hori zan, bueno. Bai, berri txarrakeko pasu jolea. Hori da. Venga, ba. Vale, urringo da, Juanjo Berasain espalakekue. Juanjo Berasain espalakekue. Beitu. Oso ondo. Vale. Beste aukera bat. Ze aukera da Juanjo Cardenal saberri ganarrekue. Juanjo Cardenal. ¡Opa! Ni idolue, o sea, maitot, esto desagutzen hori tipo, esto tiños ikusi, baina maitot. Igual kantu ipini hau, Juanjo Cardenal. Vale. Besarkada bat. Igual zugaitik ekarri dugu kantuen, Jo. Izen ala. Sorpresa polit bat izenik, Baina hori agotz hori, ondo esagutzen doni Juanjo Cardenalen agotza. Bai, fiskate... Falteako grabedade apur bat, ez? Zelan, a ver, Aimar, usan egiten, baina... Ikusten jutor, bueno, eta de aukera da. Sí, bueno. Eta de aukera da. Juanjo Sarrionandia isorretako biztanlea. Juanjo Sarrionandia, bai. Izen aldala. Hor bizidana. Bai, gure Juanjo. Bai, Juanjo. Gitarriaz, Juanjo eta bere gitarra. Bai. Ezaguna. Mitikuek. Bai. Ba, bote aquí, Joan jo. Ni dudan nau azkenengo bizitan. Bai. Cardenal eta Sarrinandia. Hori da. Ni Sarrinandia esango nekin ika. Sarrinandia. Bai, gertukotasuna gaitik eta ni lehenengo bizen artien. Ikusten izen da euskeri ondo Juanjo Ballesta berritxarrakeko basu jolea. Bai. Esto desagutzen berritxarrakeko basu jolea, izan da Juanjo Ballesta. Bai, posible da. Basu joleak olako agotzeko donik. Nimeru bai. Zu guztezu berritxarrakeko basu joleo lan deitzen danik? Ballesta. Juanjo Ballesta. Ballesta. Biz. Ba ez. Ez da existituten... Ez da existitzen Juanjo Ballesta, bueno, berritxarrakeko basu jole... Orduen, zerteko, parte hartu dauen hau ditu dekogu, ala... Bai. Zeran, parte hartu dauen... Abeslaria. Abeslaria. Bai, dekogu. Bere erantzune, hamen dekogu. Gure badozue. Ia normal. Juanjo Ballesta dan, Juanjo Sarrina india. Ni Juanjo Cardenal dala, edo ez dala, konfirmo gotzu eta inberten. Esan agotzagaz. Baina honek esango da nordan, oin? Igual, iknau berba oinolan. Baina honek esango da hola, esango da bere izena. Venga, va, Soy Juanjo, el cantante del grupo Sparak. La canción que acabo de tocar es K, del grupo de Munguía Tok. Y nada, os mando un besote bien fuerte. Un besote bien fuerte. A ti también, Juanjo. Hasta mañana, Juanjo. Ni Cardenal de la Conien. Bueno, saludo para Jordi. Euskara, Saconien. Bueno, nik hemen sorteorako jente asko ikusten dute, Bueno. Ez esan. Bueno, orden baki, ordan. Juanjo Espalak izena. Juanjo Espalak. Juanjo. Eskerrik asko, Juanjo. Eskerrik asko audizuen bidaltzearen. Leixiarri gatire. Eta bueno, bakizu, parte hartu zue gente mordo batek, eta bakizu, hemen sorteo bat, sosketa batekin dugu, jakiteko zeinek ere basiko dauen, doblete... Sosteo bat. Boleto doblie, azkenengo sosketa erraldoi horretarako, eta zer da? Sosketi zelandoi, sosketi, hor daueteko basotxo bat, ez dakit inor grabauko dauen, eta basotxo horretatik atako papeleta izan bategaz. Eta boleto dobli irabaziko dau, sosketa horretan urtean dan izena. Nokatarako dau. Euleko sarille irabazia lizeteko. Euleko sarille. Euleko sari berezia, eta oso jendie lan asko dekie, eta eskerrak emon nahi dut... Aupai. Detziegu. Tartetxo bat hartu eta guretzat sari hau itiarren. Hori da. Oso ondo. Eskerrik asko Eulek, eskerrik asko Juanjo Cardenal, eta oine... Cardenal. Airi bezkerrak emon biakoz. Zelako bierrona hain izin dagoen jubilo arte. Aupa, Juanjo. Eta bueno, hor ikusten dugu boier bere baso handi hori, ikusten dugu papeleta piluekin erein da erein, eskuinu sentia Aimar izango da kasu honetan, palotxo bat sartu dau. Ni izango naz. Bueno, berak ingo daudana, oier ingo daudana, bere gustura. Kolakap, oier. Kolakap. A ver. Txalu eta tamborra gazleo, txan, baina oierri eskatu jostez. Txalu ekoin. Tamborra, hasta. Tamborra edo txalo. Itxaro Juaristi.
Aupa, Itxaro. Aupa, Itxaro. Sosketa itxela. Zorixonak, Itxaro. Zorixonak. Deitu mikogu, ezta? Hori da, astero egin dugu sosketenetan, toketen jakonari, boleto hori erutiaz gain, ba. A ber, hartzen bauskun. Eta berai deituko txegu, ia hartzeko betarik dekon, eta... A ber, hau, personalmente ustot ez dugu lehinok ezagutzen, eta igual izango da lehenengo tariko... Bai, ez dugu ezagutzen. Hori da, personalmente ez dugu ezagutzen. Bueno, formala izango gara, ezta? Bai, claro. Bestelan igual asustu dengo da, eta... Bueno, holan sarixe ba... Etxerako. Bueno, eta utzune momentu hau betetako, ba, bueno, esati urrengoen beparte hartu gure gozue, gero epiniko egun abestien abeslari zibak izu zein jan, idatzi 6 5 4 6 aspiratzi beratzi lau zen. Tonu emoten da. Astiro txosan eskero behon dutarriko zen. Gero esango barriro. Nervioso ipini da, zetik tonu emoten dabil. Bai. Eta orduen, ba, baina... Itxaro gaz konekta gura, nolariz deike. Tonu emoten dabilen bitartin bai, ba, ber. Bai? Itxaro! Bai, nor da? Gabon, Itxaro! Laixiarritik deike abiz? Ititik. Ititik. Aupa, Itxaro! Aupa, Itxaro! Asmatu oso, eta aste honetan boleto dobli irabazi oso, datorren asteko sosketa erraldo irako. Bueno, datorren asteko esango ja Gabonetako saio berezitzen gauzela, eta urtengo barrio zengo, eta urtengo azkenengo saio dala. Beraz, urtarrien hasiko gara beste demoraldi barri bategaz, demoraldi ez, Iruileko barri bategaz. Eta orduen, hengo da sosketa erraldoiek, eta zuk boleto birabazi dozuz. Oso, no? Eskerrik asko. Ez da asko, eskerrik asko. Asmatu zu Juanjo Cardenalen abestitxe jakin zen jan, eta, bueno, asmatu zu Itxaro, oso ondo, zorizionak. Ze pista dozelan jakin dozu bera dela? Ba, ez dakit, aztietan ibilinaz parte hartzen, eta ba, suertien ikuste. Euneko eta bosta, ez? Hori da. Por descarte. Ba, bueno, eskerrik asko parte hartziarren, jarraitu holan, astero parte hartzen. Hori da. Eta ia eulek eskenitako sari hori irabazteko aukeri degozun. Oso ondo, ja ba. Venga, Itxaro, eskerrik asko. Agur. Aupa, Itxaro, Itxaro. Maja, telefono hartu bien dozku. Batzuk horik ikusten diren jamadi hartu esportzeko zengo da. Bat hemen laizi erretiko txapos. Ja, baina ez da jakin laizi erretiko telefono esanik. Gaina, eske... Es que eta en telefono, o sea, WhatsApp abielio. Zare sozialetatik, Instagrametik parte hartzen dago. Hori da, barriz be goratuko dugu parte hartzeko, nunik enbio zuen, Instagram, Twitter, zein Facebook bidez, hordeko gure zare sozialetan. Eta YouTubeko nien ez? YouTube bai. WordPressetik bai. Bueno, telefonuen, 6 0 iruzazpi, beratzi lau. Amatxete, venga. Barrio zangu. 6 lau, 0 iruzazpi, beratzi lau. Ona zierreta oier zuen kombinazioen. Oso ondo. Telefono zenbaki bat esateko. Hartu parte eta zierrek esan moduen, laixierratia wordpress.com hor deko zu parte hartzeko aukera. Hor ganedako zuz gure eduki guztiak entzuteko. Ganera, nik gomendatzen zailo bertanetik entzuteraz, mobile esan da, modo sleep edo ipinelek, blokeu zeinke. Eta YouTubeen moduen. Basoizi ekotxien, gursika egiten gursuenien, mobile blokeu teukin eta entzuten jarretzeko aukera. Hortuen patata jorratzen basabiz. Eta holan YouTubeko anuntzizuek eta horre danak ekiditzen dozuz, YouTuberi bizitak itxeo mototzeguz. Eta gure webgunieri, pizkada aztein jugar bat emanantzu, bertan dauz laizi hartzen gure magazine eta beste tarte guztizek. Eta esan behar da bebai, astu baina harin hau, WordPressen, aurreko asteko partiduen eundik gorako bizitak ukin ginuzela WordPresseko paginan zuzenien entzuteko. Eun entzule baino gehiago egin duzen, zuzen jarraitzen, eta hori placer bat, hori jakitie. Esan bierreko da, partida itzela izan zela, esperientzi politia guretzako, zuzenien, kantxan gure estudio txikitxe montaute, badiola eskupilotan sakon eta emonaz ganera, enbizi monten zabizi, Bai, ez da. Oso ondo gontzan. Baina, etorri gaitxesan abadetxera, hemen gauz gure estudio txikitxe honetan, eta ganera, Laixinger, gure lehiaketan enten gauz, eta, bueno, esan biko gu, berari izan da, itxarori espliko zegoen moduen, sosketa erraldoie, urrengo zaiun izango da. Ez dakigu, urtarriak zazpi edo... Amala izango da. Amala izango da. Hori da, sare sozialetan, edo gure zen da, WhatsApp taldien abizeko gu.
Eta jakingo zu, ez? Eta urrengo programa horretan izango da sosketa erraldoi, eurek eskenitako sari hori irabazteko aukeri orduen ekingo duzue. Eta horretako, azkenengo boletu elortu alizeteko, beste erronka bat duzetu biko, ez da, tekniko? Hori, egin beste abeslari bat akargu, ez? Gure lexi erratire. Beste pertsonai ezagun bat. Eta ber, nordan? Hori da, hori da. Dira betiko garaionenak. Epa. Hine bada. Musika fondo. Azken finean izaki utxakara. Barearen ostean datore kaitza. Uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera eten gabia. Ta orain ezin eutxi izan gineana. Rutinaren morroiak bihurtu gara. Lastan alen baino lehen aska gaitezan. Zelako abotza, zelako kantariona. Zelako kanti, Zelako kanti, sakona. Espaliko partez, espalien txumarik. Eta honen inguruen, parkatu, kanta honen inguruen, hauen, olako diskusio handizi, bai, ertzainak ekueri galtutzie. Ilketa bat egon zan, honen atzien? Ez, ilketizan. Zanpelatzen hon zan atzien? Ez, baina, esatea bien, hori, aitormena askontzako bada, persona bine banaketi edo, jente asko behin interpreta bizin dabe bai, ertzainak taldien banaketa modue, baina hortik aratu doie. Ez dakit, elkarrezketa baden ikusi nioen, esagortan oso ondo, baina da oso kanta esanguratzua eta gauza asko ikusena funduen, ez? Bai, sakona, eta zelan ustu zaren Aimar. Bai, jazta, maio dia. Gustora geldi da. Aitortu jaku. Eta bueno, entzun dugu... Aitor pekatari Aimar. Entzun dugu gure erronka barrize, zuri luzetu barri dekogun erronka barrize, eta lau aukera emango. Pistak eman bidezo orduen. Bale, aukera. Claro. A ver, Irati. Venga, aukerak. Pistak bariko, eta lau aukera emango guz. Ongotan aukerakin nahiko. Aukerakin nahiko, bai. Oso ezagune da, oso pertsonei ezagune. Bai. Venga, pista gehiago ez tekun eman. Aukera da... Aukera, treketekin ting. Unai Iturriaga. Unai Iturriaga, oso ezagune da, Bai. Be aukera. Be aukera da Unai Esturo. Unai Esturo. Nahiko famoso bada, Bai. Famaue. Jantzari dokumentalien hor, Hor, osana, piel cañón zanta moduen, ez da? Bai. Protagonista. Jantzari. Laster Oscarretara joango da. Jantzari, txiringulari, aita... El mejor documental... Jantzari honen aixorretako. Bueno, venga, hiruaren aukeri. A, Unai Iturriaga. B, Unai Esturo. C, Unai Etxeita. Unai Etxeita? Hau etxeko da. Unai Etxeita izpuru gure isorreta tropikalako. Isorretako ana urrutia. Ano urrutia. Bueno, garaiku, segun egun, ez? Eta de aukera da Unai Badiola. Epa, Unai Badiola. Aurrekazteko irabazlie. Bai, hori. Profesional handballer. Unai Badiola oso nahi zengo, Unai Badiola. Handballer. Ostras, lista polite deku. Ez que gainera, ongotan edo norralda izen. Bai. Lauretatik edo norralda izen. Dio oso posibliek. Entzulientzak orduen. Ez da deskarterik. Aukerak die, esan guztanak el tirón, bai. Venga, ba. Aukera da Unai Iturriaga, B aukera Unai Esturo, C aukera Unai Etxeita, eta D aukera Unai Badiola. Perfecto. Horre diz aukera, que asmatzen baduzue zeinan abeslaritxe, oingo Laixingerreko tarte honetakue, bota erantzune gure zuen WhatsApp 65403 laure, edo bestela sare sozialetatik, badeku Twitterra, Instagrama, Facebooke, YouTubetik komentarizuek, alba dozue olakoren bateitekotan WordPressera sartu eta bertan behitzi iruzkin bat edo, erantzunegaz. Eta WhatsAppetik audizuek asko eskertzen dugu. Bai, asko. Zuen berotasune bikerteko, ez? Entzulien parte hartzi behar dugu, Hori, animo zaitezie, audizue ideali erantzunega, 65403 zenbakire. Oso ondo. Eta honegaz esalike biribildu dugu, gure gaurko
laixi hartzen gabonetako saio bereziz, Gure urte honetako azkenengo saio, momentu hau etzen nien zelako momentu gaziko zu biziten, ez? Parte batetik ezen pozik ja amaitu egu, baina tragoa tranquila hartu genke, baina beste batetik, joder. Ezin amaitu eta... Bai, Jose Txumo, ja, pasetan da. Baina, bueno, urrengo urtien goziko gara, ez da? Eta aurreko urtien moduen, aurten agur espezialtxo baten biogu, edo... Karo baiez. Baina, bueno, agur espezial hori baino harin hau, eskerrik asko entzule. Beti behorregotiarren, gu aguantetiarren, zuzenien bada zuzenien espada gure laixiarreratia.wordpress.com horri alde horretan entzuntiarren. Eta placer bada, zueri astero olako edukizie sortu alixeti, zuek hor zauzile jakiti, Así que beste barik, gure agur berezizuna asisten dutzuegu. Gabon zorion zuek eukin. Hori da. Eta urte barrion, Urte barrion. Kontuz moztuaz, kalte notzetea. Horra marido mingi begira hori, gurekin nahi duena Belen etorri. Gurekin nahi baduzu Belen etorri. Atera beharko duzu gonazar hori. Atoz zure bilanen bileni. Atoz zure bilanen bileni. Atoz bazen adora dezagun Belenen jaiodan. Atxo ederrori. Horra marido mingi begira horri. Gurekin nahi duena Belen etorri. Gurekin nahi baduzu Belen etorri. Atera beharko duzu gonazar hori. Atoz zure bilanen bileni. Atoz zure bilanen bileni. Atoz bazen adora dezagun Belenen jaiodan. Atxo ederrori.